Atxalde honen denoi, benik eta behin Jon, zaitanakotan esaten egin, Jona, lopesatera, ematen den alagoetan, baina zorionak eta batez ere, nik izango dut eskerrik asko, ez halako ardura batik, baltzeko azaldu duzun prestutasunagatik eta eskusabantasunagatik, eta azokterik onena opa ditut, eta zuri ere ariz, mila esker, bi urteagotan egindako lanagatik, eta gurekin batera, udalarekin batera, elkarlanean aritzeko, erakutsi duzun ere prestutasunagatik, esan behar erraza eta erosoa izan dela zurekin lanean aritzea, eta ez dut dudarek aurrerantzean ere, Jonekin, eta talde osoarekin ere modu berean aritzeko aukera izango dugula, talde lanean eta elkarlanean, ez? Nola bi dute eskasen ginen, aritzen kargu hartzean. Orduko hortan, saipatu nuen momentuaren ere aritzek esan du, usurbilgo hiri antolamendurako plan orokorra osatzeko lan eta zeregin betean gaudela, hemenka, uzko parte hartzen prozesu ezberdinetan ari ginela, eta zubietara ere etorriko ginela, zubietan berariaz eta zubietako berezitasunak aintzat hartuz, parte hartzen prozesu bat abiatzeko, eta orduko hartan elkarlanean aritzeko deia egin genizuen, bai Donostiko udalari, bai Zubietako herri batzarrari, eta baita ere Zubietarrei, ez? Eta, bi urte pasata, udalak emandako hitza bete duela, eta pandemia eta zailtasun, egoera zalako erraza izan, osasun egoera zalako erraza izan, eta ez durako errazten alako parte hartzea, baina egoera zeintzen aintzat hartu, gu behintzat oso balorazio positiboa egiten dugu, azkenia bete hauetan, azkenetan garatu dugun prozesuaz, eta batez ere garatu dugun aktidetzangatik, ez? Lehen osan dut, Donostiko udalari gonbidapena luzatu geniora parte hartzeko, eta Donostiko udaleko ordezkariek, Iñaki Gurrutxaga eta horren hori batez zinegotziak, prozesu honi zilegitasuna eman, prozesua babestu eta aktiboki parte hartu dute, eta nire ustez, Zubietaren berezitasunak kontuan hartuz, Donostiko udalaren parte hartzeri gabe, hankarmotzak arituko gineateke, eta horregatik, berriro ere eskerrak ez. Begibistakoa da, hainbat eta hainbat proiektu sozioekonomikotan eta gizarte ereduan ditugula ezberdintasunak bi udalok, baina gaur ezberdintasun ororen gainetik, nik bi udalon elkarlanaren elkarlanak nabarmendu nahi dut, eta gain izan behar, nire ustez, prozesu honetan giltzarria izan den gauza batean ados batzen, eta hori izan da, Zubietarri gauzea ematea, eta prozesua elkarrekin egitea, eta esan bezala hori nahi dut badioan, eta egindako azpimarratu, ez dalako ohikoa izaten alakoa garai hauetan, ez ez inportasuna nagusiren garai hauetan, eta nire uste garai hauetan inoiz baino gehiago herritarrei ziurtasunak eman dizkigula, erakunde hori herritarrei ziurtasunak eman dagozkigula, eta ziurtasun hori gainera adostasunaren bidetik eraikiak badira asko zobe, eta uste dut badela berme bat. Prozesuan, hainbat eduki landu genitun, ekartzen asko jaso genitun, eta esan, adanik guztiak txosten batean ditugula, duela gutxi jaso dugula txosten hori, prozesua dinamizatzen aritu zirenen eskutik, eta beraz, laizter gatoz, berriro ere Zubietara, nolabait, txosten horretan, bildu ziren emaitzak, eta ondorio nagusiak aurkeztera. Ustez, iraileak utziko dugula guztarian ez da, bere burua gintzeko premia daukagula, pixka bat hartzeko premia daukagula, eta ustez egokiena irailerako ustea izango deula. Baina, esandakoa orain guzti hori, gure arkoaren dokumentuan txertatzea dagokigu, eta baita ere, bi udaloi, Donostiko udalaren asmoak eta gure asmoak batera garbi egingo dituen partibilizazio plan bat osatzea, hori prozesuan horretarako konpromesu hartu genuen bi udalok, eta beraz, gure deia laizter jasoko duzue. Baina, esandakoa iritsiko dira zeregin horietarako garaiak, udara ateko karakau, udako solstizioare ateko karakau, beraz, nire aldetik gozatu udaraz, ondo
hartu, arduraz eta batez ere elkar zaindu zaritu, eta nora ez, animo joan, eta opasuretan.